nik uste dut azkar ikusiko ditugula bi gauzatxo horiek, eta gero ariketak lasaiago egingo ditugu. Gauza pare bat geixo, hemen oso nahiko gutxi dago hori dopatuta, tensio inberso handiak jasateko, gauza da, gidatzen dagoenean, intensitate bat daukagunean, hemen izan behar dugun erresistentzia gutxi dopatutako material horretan, pues ez da izan behar mespretxagarria, bizik eta badauka bere balioa. Eta hemen ere, erori behar da tensio bat, RC bideritze, hori ikusiko dugun sortuko zaigun, eta beste ideiatxo bat, hauxe, beste ideia bat izan behar da, hemen gabitza esaten, hau, ideia hau, honengatik, mantentzen dela, axola gabe hemen ze tensio dugun altua den bitartean. Bueno, axola gabe, jode, eremu elektrikoa altuago baldin bada, gehiago erakarri behar ditu. Nik esan dizuet eredutan hori mantentzen dela, baina hemen argi ikusten da, ez bai, intuitiboagoa da pensatzea, eremu elektrikoa ontiago baldin bada, inbertsuago baldin badago, elektrik geixo joango direla. Txikiago baldin bada, gutxixo. Ordene, hurbilketatxo hori ere ez da nahiko zehatza da, baina ez da perfektua. Eta hori, kurba ezaugarritan bi gauzatxo berri horiek sartuko ditugu, kurba ezaugarri berriak, ez ereduetatik ateratakoak, baizik eta errealak eta ezaugarri horritan dituzuenak. Irudikatu dezagun grafikoki hau dena zehatzago. Ereduen grafikak perfektuak ziren, ulertzeko nahiko, baina benetan gauza guzti hauek sartzen baldin baditugu transistorearen bere ezaugarri hauetan, hauxe ari da gertatzen. Onutzu jarri behar dut. V, C, IC, hauxe da gertatzen. Moztuta dagoenean, oso moztuta dago. Diodare oso perfektua zen, moztuta dagoenean horlaxe. Eta gidatzen denean, eredutan hau perfektua zen, baina gertatu behar dena da, VC bajuentzat hasi behar da horlaxe, eta gero hasi behar da, VC guztientzat intensitatea mantentzen, hemen, mantentzen, baina oraintxe esan dizudanagatik, hau handiago baldin bada, eremu elektrikoa handiago da, orduan mantentzen du, baina badauka hemen malda txiki bat, efektu horrengatik. Guk hori hurbildu behar dugu, bale. Baina maldatxo bat izan behar ditugu, eta kurba ezaugarritan horrela ikusiko duzu, eta orain zergatia ere ulertu dugu. Nahiz eta eredutan ez erabili. Intensitate basea handitzen badugu gehiago, esportaera, hemengo tensioaren arabera, horrelaxe kurbak horrelaxe izan behar dira, hemen mantentzen du, baina maldatxo batekin, sentitzen badugu IB handitzen, pues horrelaxe izan behar ditugu, eta horrelaxe izan behar dira transistoraren kurba ezaugarri errealak. Maldatxo horrekin hor. Eta IB, asko asetuko bandu, guazen irudikatzea hemen, IB eta VBE. Hau zer da, diodo bada. Base eta igorle artean diodo bada, diodo bat izan behar dugu. Diodo bat izan behar dugu. Eta bagabiltza, intensitateo ematen duen baseko intensitate hause, intensitate hori ematen duen baseko intensitate hause, honen hause, kurba ezaugarri guztiak elkarrin jarrita, horrelaxe, hemen egongo ginen. Asetzen badegu pila bat, hemen intensitate handi bat jarrita, badegu horrelako intensitate handi bat. Orduan, intensitate horren kurba edo zuzena orgoian egongo zan, eta etorriko zan hemendik arutza. Jarriko zuen hortik gainera, baina bakarrik zati bat marraztu behar dut, unitzaino. Zen egoera horretan intensitate hori handia egiten dugunean, hemen azetasun sakona daukagu. Azetasun sakona. Ondo edo askoz asetzen badegu, pues horrelaxeko portaera batekin behar dugu, nahiz eta gero hori horrelaxe joan, baina hemen, tarte praktiko honetan, horrelaxe izan behar da. Horregatik hurbiltzen dugu hori 0,02 voltioko tensio iturri batekin. Oso asetuta dagoenean. Aktibo dagoenean ikustazue, intensitate iturriekin irudikatzen dugu. Eta gero hemen mugan, guk mugan kalkulotxo batzuk egin ditugu, baina
aplikazio praktikoak mugan ez ditugu izan behar inoiz. Zeren mugan, begiratazu hau, hemen mugan ez da perfektua. Hemen txie daukagu, egoera hau. Azetasun sakona irudikatzen dugu VC satorrekin, VC sat. Hau, tensio iturri horikin, baina tartean muga ez dago batea ere argi, oso kurba da hori. Eta gainera, zati horretan ere, zer esan nahia badauka resistentzia honek, hor argiago da, eta esaten da, egoera praktiko batean ez da esaten hemendikarutza aktibo dagoela, baizik eta pixkatu nutzu eso. Zehazki gutxi gora bera, hau ere diodo bat denez, pues 0,7 gehi barneko resistentzia horretan erortzen den tensioa, baino altuagoa baldin bada VCE, orduen esaten dugu aktibo dagoela egoera praktiko batean. Baina, bueno, hau jaketeagatik, besterik ez. Gu jarraitu behar ditu ereduak berdina erabiltzen, honekin, baina hemen sartzen baldin baditugu ezaugarri guzti hauek, pues, zergatia hau izango zen. Hauen malda, eta kurba hauek azetasun aktibo gune hori edo muga hori pixka bate hor bihurgunekin. Eta besterik ez. Egitura erreala. Hor, oharretan, badaukazu, hau horrela azalduta, baina transistore baten benetazko argazkitxo bat ere bai. Benetan, egiten diren moduan, edo erabiltzen diren estrukturak horrelaxeko zerbait da. Izan behar dugu horrelaxeko gutxi dopatutako material hau, izan behar dela kolektorea, hori bai, baina gero, azpiko igorlea oso dopatuta, hemen bertan izan behar dugu, txiki bat. Eta hau konektatuta igorlera edo emisorera, eta gero basea ez da jartzen hemen, baizik eta honen jarraian egiten da, hemen txe egoten da. Hau da P, eta hemen jartzen zaio elektrodoa, eta horrexeko egitura erreala daukate transistorak fabrikatzerakoan. Honek errazten dute portara guzti hauek, elektroi hauek arutza pasatzeko erraxago, forma honekin ere, arutza gutxiago betortzeko. Eta, bueno, hemen, kasu honetan besterik ez. Posible da, hau agertzea teoriako galdera bat bezala. Eta gero esan dezakezu, transistore bat da NPN, oza, simetrikoa da. Erabili dezakegu alderantziz, jarri dezakegu hau igorle bezala, hau kolektore bezala. Gauza da, dopaketa ezberdin hauek direla eta hau kolektorea izango balitz, ez zuen jasango kolektoreko tensio oso altuak, VC oso bajuak. Ezin dugu jasan 20 voltio aurreko ariketan bezala, ez dauka zentzurik orduan. Vale. Vale. Goazen orain, orduan, amplifikaziora. Hau azkar egin dut, Gutako hau garrantzitsua. Baina amplifikazioa kontatu beharko dizu. Zenbak da? 6 amplifikazioa. Hau badago lotuta aurrerago ikusi behar dugun beste osagai batekin, amplifikadore operazionala. Eta pixkat BJT transistora hau eta zirkuito hori lotzeko atala izango zen. 3.6 amplifikazio aplikazioak. Amplifikazio ideia BJT transistoreak erabilita. Begira. Aktibon erabili behar dugu. Begirazte konfigurazio izan behar dudan. Hemen iturri bat. Hemen polarizatu behar dute transistore bat. Horitxe, hemen beste bat. Trukoa izan behar da bi izatea. Berdinak. Eta bi hauek hau danak berdinak, VCC, bakoitza bere betarekin, integratzen dira txip berdinean, orden betak ere osantzekoak izan behar dira, eta hori polarizatzeko aktiban, jarri behar diogu hemen intensitate kontrolatu bat, iturri hauek egiteko zirkuituak ere badaude, baina ideia da, hemen intensitatea tipintzea, intensitate hori hemendik banatzeko, I zati bi, eta hauek aktibon egoteko.
aktibo daude. Hau lurra jarri dezakegu. Orduen ideia da, bi transistoriek horrela egotea, jasotzen intensitate erdia, bakoitza bere tokian. Vale. Amplifikazio, tensio amplifikazioa. Orain, egin behar duguna da, sartu behar diogu hemen, tensio txiki bat, VI, sarrerako tensio txiki bat, baina sartu behar dugu modu diferentzialan. VI, sartu behar dugu, VI-in, baina sartu behar dugu modu diferentzialan, bizarrera konektartu behar ditu, eta honen erdia jarri behar dugu hemen, VI-in zati bi, eta beste erdia sartu behar dugu hemen negatibo. Diferentziala sartu behar dugu. Hau izango balitz 0,1 voltio, sartu behar dugu hemen 0,0 bost, eta hemen minus 0,0 bost. Ideia hori da. Osa, sarrera bat daukagu, baina ideia da sartzea negatibo. Orduen, bi aldaketatxo horiek eragin behar dute intensitate hauetan. Aldaketa bat, badakizue honek amplifikatzen duela intensitatea biderbeta pila bat, eta gero neurtzen badegu hemen tensio hau, ez dakit nola, igual horrelaxe, positibo ateratzeko, zeren hau onditzen bada, intensitatea onditzu, tensio hau jeitsi, hau jeisten bada, intensitatea murriztu hau igo, orden hau positibo horrelaxe izango da, orden beta hori, handi hori daukagulako, tensio hau konparatuta sartzen dugunarekin, izugarrizko irabazpena izan behar du. Horixe da, amplifikazioaren ideia. Eta hor, oharretan badaukazue ideiatxo bat, dala hauxe. Bi transistore hauek hasieran konfiguratuta zaudenean izatibirekin, daude aktibo moduan, eta beraiet diodoa, hemengo diodo hori, dagoela diodo bezala funtzionatzen, ematen base intensitate bat, baina proportzionala da ze intensitatearekin, beraz, irudikatu dezakegu IC hemen ere bai, dala ide bidez beta. Hasieran, genuen base intensitate bat hemen, izateko hemen izati bi. Hori ezkerrekoan. Bestean, egoera berdina. Itze. Eta genuen hemen, tensio horrekin, gutxi gora konfiguratuta, hemen izateko izati bi. Eta diodo baten erantzuna da, esponentziala. Orain egin duguna da, VI sartu hemen, basean. Txikia da VI, aldaketa txikiak sartu behar ditugu, baina eske malda izugarri handia izan behar dugu. Hemen, sartu dugu gehiago. Hemen, sartu dugu hemen VI-in zati bi, gehiago, orduen honek eragindu, igual gehiagitxoin. Honek eragindu, intensitate hori onditzea honutza. Gehiago jasotzea mendik. Eta beste honi txikiago sartu diogu, intensitate gutxiago jasan behar du. VB, hemen sartu dugu, VI-in zati bi. Orduen intensitatearen ikuspegitik oso aldaketa handia dago. Hori neurtu dezakegu, zeren esponentzial honen formula atera genuen, ber VD zati N zati VT, eta aztertzen badugu aldaketa hau, dala malda, matematikoki, hemen jarri behar ditut gauzak, sin mas, Ize, aldatzen badugu hori, aztertzen badugu base igorle tensioaren arabera, osea, malda hau grafika hauetan, atera dezakegu hau dela polarizazio intensitatea, zati tensio termikoa. Bakizu formulan tensio termiko bat zegola, VT, 26 milivoltekoa, txikia, eta orduen, malda hau hauxe izango da grafika hauetan. Orduen, malda hori erabiliz, kalkulatu dezakegu, ze intensitatea daukagun bi kasutan, hemen, IC bat daukago. Genuena, I zati bi, gehi, hau ikusten badegu inkrementuekin, ikusten badegu zuzenak bezala, hemen ikusi dezakegu hau zenbat aldatu dan, hau zati bi, bider, hau sartu guna, eta zer da, VI-in zati bi, orduen. Sartzen badegu hau zati bi. Hau, bider VI-in zati bi, hau da, puntu hau. Gutxi gora bera, Beste hau, IC bi, izango zen. Hau zati bi, eta ken, baina formula berdina. VT, VI-in, zati bi. Ez dut horrela dagoela. Bai. Hau da, kalkulatu ditugu intensitate aldaketak tensio honen arabera, hurbilduta,
egoera honetan. Eta intensitateak ezagutzen baldin baditugu, VO, erresistentzia horietik pasatzen den intensitateen aldaketak direlatek, ere kalkulatu ditzakegu, eta hori hor egiten baduze sarea, VO atera behar zaitzu dela RC, bietan RC, bider IC bat, ken IC bi, osea, bi intensitateen aldaketak. Eta hori ateratzen da, sartzen badugu dena, RC, bider I, genuena, zati bi. Zati bete, bider VI. Rollo, baina esan nahian, garrantzitsuna. Gutxi gora bera. Ez tokago ezer zu lortu berrik. Baina lortu dugu konfigurazioekin, izateamen tensio bat, dagoela sarrerako tensio baten arabera, eta begira aztertu hau. RC, erresistentzia bat, kilomio, jarrik zagugu nahi duguna, hasierako intensitatea polarizatzeko, bueno, hauek behar dutena, miliamper batzuk, oso ondia ez, baina hau nahi duguna bai, baina hau milivoltiokoa ere bai. Beraz, adibidez, hemen sartzen baldin badugu hemen 10 kilomio uste dut. Hemen hau polarizatzen baditugu hauek 2 miliamperrekin, oza, egoera praktiko normal bat, transistore normal batzukin, erresistentzia normal batekin, bakarrik horrekin, irabazpen hau, hemengo zirkuito honetan, da 400 aldiz VI. Osa, konfigurazio honetan, hemen txeditugun tensio aldaketak eragiten dute hemen, 400 aldiz, osa, 400go irabazpena tensioaren arabera, tensioaren kibiekiko. Eta hau bertan, hau da bakarrik kontatu beharra genuen, bagabitzat BJT transistoreaten gailu bezala moztuta asetuta erabiltzen, aktibotuen aplikazio nagusiena amplifikazio aplikazioetan da, hauek gehiago telekoak erabili behar dute eta biomedikoak, hemendik aurrera. Gutako, oza, industrialentzat, bon, teleko ikasi nuen, baina industrialentzat etengailu aplikazio praktikoago dira. Vale. Hau jakiteko, hau ez da galdetu behar. Bai, neko. Venga, bukatu ezagun rolloa gaurkoa, eta gero egin ezagun denon artean ariketa edo eta praktika. 7. NPN transistorearen lagun invertitua. Ui. PNP transistorea. PNP transistorea. NPN, erdiero alegitura bat beharrean, baldin badaukagu. P, gutxi dopatuta. N erdian, normal. Eta beste P bat hemen asko dopatuta. Beste transistore baten portaera sortu behar zaigu. Honekin moztu dezakegu intensitatearen pasabidea, amplifikatu dezakegu intensitateak, ere, eta asetu dezakegu. Gauza da, kito, ez, barraztu duzu, txun. Gauza da, oza, dena aldatu behar dudala, ez bakarrik harriko eskorrak, baizik eta kokapena ere bai. P oso dopatuta, barkatu, N normal, eta hemen P gutxi dopatuta. NPN beharrean, PNP. Eta, kontaktuak ere alderantziz. Azpikoa orain, izan beharrean, kolektorea izango zen, goiko hau izango zen, hemen basea jarretzen du izaten. Honen simboloa hause. Eta honen portaera bestearen osantzekoa. Kontrolatzen duen diodoa, PN juntura hau. Hemen diko nutza, PN juntura hau. Hemen txizango denuke E eta B artean transistorearen portaera kontrolatzen duen diodoa norabide hauekin, eta kolektore azpian. Eta intensitatearen irizpideak ere alderantziz. IC kanpora, IE barrura, eta IB kanpora. Baina portaera berdina, hau egon daiteke, moztuta, kolektorea eta basea, diodo hau moztuta baldin badago, diodo hau, orain diodoa da VEB.
moztuta badago. Hau egon daiteke. Ui, eta nola marrazturik, hau. Hau egon daiteke, horrelaxe. Eta ze artean, intensitate bat emate, dala, beta aldiz. IB, baina norabide hauekin. Hau horrelaxe. IB, 0,7. Haue, egon daiteke horrelaxe. VS altua den bitartean, VS sat, zain altuago den bitartean, osea, bestearen berdina, baina norabide alderantziz, polaritateak alderantziz, edo egon daiteke asetuta, eta ze artean, bai, IB, IC, VS sat, eta utzeko mazazti. Eta hemen, IC da, beta bider, IB baino txikiagoa. Vale, PNP transistorea. Hau nola erabiltzen da? Pues berdin baina den alderantziz. Azpiko muturra, osea, igorlea konektatu beharrean lurrera, orain dago konektatuta, gure sistemaren tensio altuena. Seinaleak, kontroleko seinaleak, polarizazio alderantzizkoa. Pues amarrek uzten badio, orain minus amarrek uzten dio, dena alderantziz. Eta hor barretan daukazuen adibidetxo bat, igual jartzeagatik, ja bukatzeagatik. Horrela se duzu, Daukagu NPN transistore bat. NPN transistore bat. Dena alderantziz. Besteak azpian, hauek goian. Beraien igorlea konektatuta, tensio batera, dala, ja. Hori dago, oharretara noa, teoriako erretara. Amalau voltiotara. Baina horrela xe daukaze. Amalau voltiotara. Hemen erresistenzia bat. Zenbatekoa. 240 ohmiokoa. Eta horrein txartela, logika inbertsuarekin. Txartela, konektatuta tensio altuetara, eta ematen duene tensio hemen, hau zitzan, berda. Aiz bakatu nire restizia bat. V control, esaten diete. Osa ideia berdina, baina nik uste hauek nastu egin behar zaitu dela gauzak argitu beharrean. Osa, V control hori hau zero baldin badago moztuta, diodoa moztuta, eta hau ere bai moztuta dago. V control denean minus 5 voltio, hauken hau, 5 voltio. Edo mendeko gunean minus 5 voltio, osa hemen 11 voltio, hemen 11 voltio. Zango genituzke, orduen dago asetuta. Eta gero jartzen dizue V control denean 1,5, orduen aktibo egongo zera. Eta konfirmatzeko, balioak erreberen balioak 13 kilomio. Osa, egoera honetan, erabidezak eguen PNP transistore bat. Baina eske, bueno, ez dugu galdetu behar gainera. Baina, bueno, hor daude. Nahikoa daukagu besteak ondo ulertzen, eta hoiz izango zen ideia berdina, baina logika alderantzizkoa, eta irizpide alderantzizkoak, eta nahiago dut besteak ondo lantzea, eta hori da egin behar duguna. Oraintxe. Hori da egin behar duguna. Zer da? Burrengo 20 minutuek. Ariketa bezala, edo eta adibidez, bai, ariketa bezala. Proiektuaren balioak eman berdizkizuet, eta proiektuan piztu beharra izan behar dituze ledak, 3 edo 4 piztu beharra. Berdea, gorria, simuladorean koloreak ez dira agertzen. Baina bai behar izan behar dituzuela, miliamper batzuk jartzea. Orduen, proiektuan.
proiektuko leden pizketa. Pizketa edo nola esaten da. Proiektuan daukagun bateriaren balioak, V bat, dira 15 voltio eta minus 15. Erabili behar dugun transistorea, NPN transistorea, hau da, hor jarri dizu dana. B, zein jarri dizuet? B, 5, 4, 7, leno jarri dizu dana horre ezaugarri guztiekin. Hemen. B, 5, 4, 7, B. B, 5, 4, 7, B. Hor jarri dizu dan ezaugarri guztiekin. Beta ez dakit zenbat, batez ere beta behar izan behar dugu. LT Spicen erabili behar ditugun ledak, estandarra, hartu dezakegu, bere atari tensioa edo pizteko behar dugula 2 voltio, ingurukoak, eta behar dugun argitasuna 20 miliamperrekin lortzen ditugula kontuan hartuko dugu. Proiektuaren egoera, bale. Proiektuan, zuek diseinatu behar dituzue zirkuituak, erabili behar dituzue ikusi behar dugun beste osagai bat, eta osagai nagusiena izan behar da amplifikadore operazional bat. Zirkuito potolak egin behar dituzu, hemen, zuek, eta suposatu zuen zirkuituak eta bilena gauzak erabakitzen, gauzak konparatzen eta hemen daukazuela logika bat. Amplifikadore operazionalak horrela ematen ditu, logika digitala horrela ematen ditu. Edo 15 voltio edo minus 15 voltio. Erabakiak hartuta. Eta zuek behar duzue LED hau piztea hau denean 15. Eta LED hau itzaltzea hau denean minus 15. Oraintxe, gaur ikusi dugunarekin. Diseinatu hemen behar dituzuen gauza guztiak. Da beti konfigurazio berdina, baina egintzatzu hau. Gaur, eta balio izan behar dituzue praktikarako eta proiekturako, azterketarako. Honekin, hau piztea behar dugula, hau erabilita, bateria horrekin, zuek nahi dituzen erresistentziekin, bi behar dituzue diseinatzea, beta atzematzan hemen, beta 200 ez, minimoa. Egin hau. Proiekturako, zuendako, eta azterketa prestatzeko. Helburua da LED hori piztea, zuen zirkuituak 15 voltio ematen duenean. Osa, zutako orain gaur, hauxe. Hau denean 15 voltio, horrela ikustean nahi badezu, piztu hori. Hau denean minus 15, itzali. Gaur ikusi dugun konfigurazioarekin. Baina, aurrerago proiektuan, ez da izan behar iturritxo bat, baizik eta zuek diseinatutako zirkuitu bat, eta zuen irteera logikoa horrela izan behar da. Hartu behar dituzu erabakiak, eta hemen 15 voltioz dituzunean, behar duzu hori piztea berdea. Eta denean minus 15 itzaltzea. Pues venga, diseinatu orain behar dituzuen osagai guztiak, direla orain arteko berdinak. Venga, egingo du nik. Ikasleak denak egin dute, baina bazpare nik ere egingo dutia, nik ondo egiten dudan. Helburua da, hau piztea. Bale, hau pizteko behar ditugun 20 miliamperoiek, honek ezin ditu eman, baina hori aztu zait esatea, honek ezin ditu eman. Txartel honek ezin ditu eman, adibidetan bezala, orden behar dugu. Hemen 20 miliamper izatea, eta hortarako jarri behar dugu erresistentzia bat, mugatzeko, hemen ditugun bateriaren 15 voltioiek, eta pasabide hori, argi hori kontrolatu behar dugu etengailu batekin. Honekin. Eta base intensitate hori kontrolatu behar dugu, beste resistentzia batekin.
hauxe da marraztu beharko zenutena, eta proiektuan marraztu beharko duzuena, eta sartu beharko zuen zirkuitoa, eta hau diseinatzea da, hau, bi hauek diseinatzea. Hau funtzionatu behar du, edo moztuta edo asetuta. Hemen hartuko ditugu 0, hau asetuta dagoenean. Honek 0,1 zituen ez da, uste dut, 0,1 volti uste dut, ez da xoa. Hau asetuta dagoenean, hau diseinatu dezakegu. Hau pentsatu dezakegu zer resistentzia behar dugun hemen, hau itxita dagoenean, hemen intensitate hori 20 mA izateko. Eta RC izan behar da, pues area hau egiten badugu, 15 ken bi, ken 0 bat hori, zati nahi dugun intensitatea, 20 mA. Hori izango zen, hemen jarri beharko dugun erresistentzia. Proiektuan, eta azterketan. Taren berriz gelditu behar naiz, eta zuek egin behar dut. Hori bai. Bueno, bukatzeagatik hemen egin duguna. Ize zati beta. Ize zati beta egiten baduzue, kalkulatu behar duzue, hemen behar duzuen intensitatea justo asetzeko. Baina ez dugu ere beli behar intensitate hori. Gehiago sartu behar dugu. 3 aldiz gehiago egin behar dugu, ondo asetzeko. Mugan, hau 3 aldiz gehiago egiten badugu, hau gelditu behar da 20 mA asetuta dagota. Baina hau gehiago asetu behar dugu bazpare. Orduan, hartu zen badugu 3 aldiz hori, behar dugun intensitatea, hau 15 voltio denean izatea minimoren 3 aldiz gehiago, diseinatu dezakegu orain RB, pues hemengo sarea eginez, 15. Ken 0 zazpi, zati IB hau, eta zuri atera zaizu 37 kiloohmio, 47 kiloohmio, adibidez. Bai, zuri bai, bale. Ederki, hauxe da behar duzuna proiekturako. Bueno, urrengo gunean, alderantziko logika behar duzen zirkuitoa erakutsiko dizuet, baina segituko dugu gaur. Gaurko praktika, biherko praktika. Venga, bale hau.